ongitorri. Ze amalauien badaku ekitaldi txubet. Ekitaldi erraldoi bet. Amaiketan gauz konbokata San Juan Portaletik. Eta gure gonbidatue zeueri aurkeztu baino harina hau, aurdue informazioe bermeo zerrendako zuie, Kale jira da kontu erraldoien bilkura. Bermeoko erraldoien konpartzak 20 urte beteten dau. Engurtin antza, mengabize, celebrazioetan sartunde 50 urte alkartasuna eta 20 urte erraldoien konpartza. Fiu! Eta urten, dan hori, geuri, herri zebadauzamen talde asko oso garrantzitsuek geuri animeten duzkuienak, Balizu nimi bidizelakon. Erraldoi ez beteriko eguna, gaur, horregunetan geu geratuko gara txiki. Eta horretarako Euskal Herriko hainbat txokoetako konpartza gonbidatu dauie. Euren erraldoiekin herria girotzeko. Beste danok ipotz batzu nantza ibilko gara herri txiki. Ibilbidie San Juan Portale, Alde Zaharra, Lamera eta Portu Zaharra. Parte hartzaileak Bizkaiko gaiteroak. Sandu Zelaiko erraldoiak Iruñetik, Ondalaran Deustutik, Lebe Lekitxotik, Irrintzi Donostitxik, edo bermenu esaten dalez Dolostitxik. Bihotzako konpartza bebai Urduñatik eta Mundakako erraldoiak, Mundekatik Arrasateko erraldoiak konpartza bebai Arrasatetik eta Bermeoko zelanez erraldoien konpartza Okingu. Altolatxeli Bermeoko udala erraldoiek, hemen esan zauen moduen erraldoiek iztiz guriek. Erraldoi diez udaletxekue, bermiotarranak, danonak. Eta mendaku geugaz, Joseba Batiz jauna. Zelan zabiltz? Egunon, ondo, primeran. Primeran, Eskerrik asko, tortik gaitxik, apurtxu eta geizen bat, azalduten zeokingun, horregunien zenbat batuko zari, zenbat erraldoi? Gitxi gora bera, uste du 30 birarte, 30 irurarte edo eldule, 30ko bueltie. Ostras, Bai, ekitaldi potolutzu zango da, bai. 30 ganera bauri, zaunte modun da, beste daro, pentsako gara hobbit batzuk, ezta? Bai. Irudiz Kristo nahintzen da, eta horre kaletartetik eta Alde Zaharrein da oso politxo gongo da, bai. Ganera, hemen onzien Idurre eta Imanol, bai. Eta kontadozkuien, ordubeteko konversazio baten, inzuien gauzedanak, San Juanekue aipatu zauen Imanolek, eta zantzaten nintxota. 20. urterako ze ustingo zuie, hau okurridu datxuie. Zelan okurridu datxuie idea erraldoi hau itxie. Edo itzen da bibe, Junsari zeuek olako... Bai. Ez da gure okurrentzize, entzen da, olako... Urte hurrena dauen edo. Olako urte hurrena, edo celebrazio berezizek edo zer da, entzen die. Adibidez, 2008 edo. Zari pasatzen epori, Bai, onginen Donostin, euren berreungarren urte hurrena... Bai, esan zauen. Bai, errezauin Donostiko Alde Zaharra, hor bat unginen larogi edo ondako horko bueltie, erraldoi. Eintzen die, Bilbon adibidez, Bilbon urtero egiten da azte nagusiko azken domekan, erraldoikada bat.
datoz, kanpotik eta datoz, Bilboko erraldoikaz batera, da datoz, beste lau bostalde. Hor batzin gara juten gara nina, urten adibidez uningo gara. Arten deitzen jozku jezuteko, hor batzin gara hori, 30 horko bueltie. Zeuek dako zuie, ondo akordaten manahien, lau edo bost edo sei edo zebat dako zuie? Guk lau. Bueno, geuk, ze Imanol Lepota zanozten bronki ezate, herrizenak dizela eta... Bai, guk... Zeuen taldiek... Bai, guretzeko, bai. Da buruan dizepe dakuz, oin bataku gehiago, taldeko baten, taldeko kide batek okin jau bat eta itxin jau konpartzarako. Ah, bale. Da dakuz, sei edo izela. Politxo. Buruan dizep. Orduen, igual dion etxe ma dagoen, zeurizek azorrek kontuz, ez da? Bai, hori da. Oin ez dako arrotxa nora eruen atxineko moduen Klarizara eta Monjaine, bai, bueno, haingu... Bai. Ganera, gaur ospatuten da, bueno, aste honetan ospatuten da museuen aste internazionala, ze esatez, gure erraldoien etxie bera da, museu, ez da? Bai, oin urte batzuk, hazikeratan okintzen dizen duzenean hermanutako gela baten. Claro, guretzako ensaiu eta intzeko komodo, bertan okintzen izen duz, da ensaiu bertan izen duz. Bai, ikusten izan duen erraldoi gero eta alperrik alduntzen dira bertan. Zaik, umedadikaz da tal. Da galdetu duen museuen, ordu nahin gero aztu izan zen zendariz da esan itxagun guzitzuet. Honek penida, ze honekan alperrik aldungo die da zurpingo dita. Igual hemen lekoren bat opaten batzagun, da hain genuntzako erraldoi ganena die, ze bera zizan honegaz, historizegaz, udalatxin onzinien, bai, bera eta Benito Ibarrolaza eta... Claro, 20 urte, horrek 2006 emitzen osku. 2002, 20 urte konpartzako urte hurrena. Ah. Erraldoi lehenengoko bikotie, arrantzali eta zaregine die 2002-kuek, eta baserritarra eta handrie die 2004-kuek. Osa, izin haulan urtebiko tartigaz. Bai, konpartzi sortu zen 2006-en. Ordura arte etorten izen da honi ondalan, deustoko taldeko etorten izen die dantzan eurekaz bermela. Eta orduen, bermenko horrek jente batzuk izien, bainen bikuzo zer geupe atateko edo zer dan da hori bilzin, Asier Urrutia, Ander Oleaga eta zikeretan dantza taldeko jentie. Hasi zen hor, gero beste jente batzu sartun zen, da bueno, haulan sortu zen konparzi, 2006-en. Horrega itxita, konparzi 2006-kue, urte hurrenak eurie, bai erraldoi etie sartzu hau. Bale, da zein gobernatzen zuzuk? Niko grano, urte batzutia garriko azurretako arazukaz eta nabiena, eta ez dute, ni nahi presidentie, da aurrik biharra, batzartute, aurrik elkarrizketak, aurrik historiz egin bidotaz. Bai, egin bidiz da. Bai. Penigaz, oso politxe da, bai, ezin zen. Claro, pizu behoge badak baieta. Urtiek aurrera du ez, da... Arazuetatoz. Pizuetako arrantzalitakoz, ez bezatik musurrik esango tenik, 29 kilo betzan dutala. Claro. Da hortitu ez berantz, kilo bi gitzi haue, kilo bi iru gitzi haue zareginek, baserritarra apurtzu egitzi hau, bai, 30-meretzire... Inguru. Bai. Da zer topako daue Bermiotik kanpo edo Bermioko jentiek horregunien, esan duen martxa guzti hori, zeu zergiz hau esateko? Bai, prinsipioz, hori egune bakarrik, horregaz erraldoikadigaz bakarrik ez du ospatuten. Arrainazokako asteburu ikonadako museuen zabaldute esposizio bat doain da jenditzako gure bat duen zuen. Geure taldeko jenti nargazkizeka, urtero ataten dune gerraldoikaz. Ikusteko ze jente ondan, ze jente zunden, barrizek, zer dagaz izan historia. Eta buruan dizepe dauz maniki batzutan, hori eskertu bitzagu Jasone Pujanari, itxi dozkuz manikizek jokerako dendako zarratu zauenak, itxi dozkuz manikizek eta bertan dago zimintzea, jentik ikusteko. Erraldoi eta beko solairuen, da honek buruan dizetauz bigarrenan. Hori esposak eta dau, hile zuen, 14 arte. Oso, no?
Vale. Gero, gaur atzaldeko 6etan, bertan museum bai, horre Txilearetuen ingo da solasaldi betxarla bat, geure historize, Bai. eta Bermion erraldoien historize Bermion. Zatilez, noiz itauzen, noiz topa duzen. Horretaz, daku Bizkaiko gaiteru entako kide bat hau Jon Gaminde, hori bilze horre artxibutan da bile dokumentazio eta kriston lanain jau, eta topa dauze datuek, argazkizek eta tal. Eta horre sola saldizen, eingo daue apurtzu bet komenta honek gauzek, aingeru aztui da, bueno, gano, que dute zuie, da aingeru gintzauen bai buruan dizek eta bai erraldoien arpizek eta apurtzu bet zelan egin moldik eta intzeko beran eskutatik urten dau. Hori, aingeru, Jon Gaminde, bera topa dauzen dato guztizek, eta gure konpartzako historiz apurtzu eta Asier Urrutia, zezan da lehengoko presidenti taldekue. Bai. Da, irurek ongo di hor, txarlan, apurtzu bete, iru ordulauneko txarlatxu bete zango da, komentateko aurrek historizek. Gure historize, Bermion erraldoien historize, da hori da gaur atzaldien. Vale. 6etarik aurrera. Eta hasi gana montaten, gaur dauze Nestor Aretnuen be, Bai. barikuen zabalduku esposizio bat gomazko erraldoiena. Bizkako gaiteru entaldin dau mutilbet, Gerard, Rege, dako kriston kolezio bat erraldoiena. Kataluniakuek, Euskal Herri guztikuek, 300 da piku erraldoi gomazkuek, da inozku zitzi, da ingu esposizio bat horrekaz, eta beste gauze batzuk kartak eta bitxikerizekaz, esposizioan Nestor Aretuen da. Hori zabalduko barikuen, atzaldeko zazpitarik gaugo beratzietara, da ongo da azte guztizen, zapatuen 13 arte. Zeia beste egunien erraldoikadigaz da hor ez da zabalduko, da ja kenduengo da. Jentik ikusteko zelan dauzen erraldoi, nondi dauzen erraldoi desbardinek, egin zuzapurtzu bete horre Imanol dabil, horregaz beran gauzi izan da, bueno, beran gauzi izan didanak, ze bera da danokaz... Nazterue era hori esan da, bai. Ideak beratakoz, da intzen zuz bota, da gero danokabiz beran atxien... Ondo. Beran atxien, bai, bateko ginbido, da zorionez bera da horretan... Bai, itxen da txoz haure gauzek okurri dut, eta, bueno, hor gabiz, da hor dabiz montaten hori espozinua horren alraldoina, eta ja maitzuteko hori, hauri erraldoikadie, hori hasi ginen pentsaten igez, pasan urtean, bueno, ja hoi garen urte urte nadalata, zelan ere egin, noseke, nortzukaz berba egin, talde segunekaz, noseke ekarteko daia zenbat aldi zen ekarri. Ze pasaten da, horreko kostuan dizedako, ze taldiek egorentzitzuie. Hor udala sartun da asko, udala arazun gara, udaletxea ezun gara, kultura zelako jentigaz, da esan txeko, bueno, guztetxu bet. Hau gure badun egin laguntza apur bet beharko. Oseak, ostantxin ezin ze eta. Da, bueno, horretan oso ondo portadie eta, bueno, laguntza okingu, eta, bueno, hor gabiz aurri historiz aurregaz esko hartien. Claro. Importanti da, zeskanien olako taldiek, berbion dauzenak, jente asko ez dauz ezetuten, gero transmisionerako geratu deizen hor informazio modure, memori modure politxe da, jakitzeko, zapatun esan zuzta? Domekan. Domekan, goizeko mekitan. Claro. Zapatuen... Esposizio eta... Esposizio ingo barikun igiri, da torren urrengo zapatoret. Osa, mongo da, azte bete, zatik, hori esposaketa. Horre, ingen dut domeka, pensata, zapatu normali nintzen dani nolako histori bete esaten da atzaldez. Beste herri batzutan egon zer da nintzen danien atzaldez. Ze pasatzen da, konturetu ginen horre unien ikastolako egune dela, da beste histori batzuk. Orduan errezago izan da guretzako domeka bizin da horre etxik. Pentsaten nuen naiz, igual aldu gota non horre reportaje grafiko itxeko, bai museora, itxaldire gaur estaitz, alizango dauen eta domekan bertan. Bai.
Bai, domekan da, hola, ganera argentintzako komodo, domekak die segun politxeke elkar banatu eta badin esungena zapatu ikastolako gune dela, horre... Amairuen ikastolako gune da, orduan horre, jente asko esan etorko gurasuek, umiekaz, horre, ikastolako gune ez da, Baskarize, ikasle horien Baskarize dagoi. Alako zuz. Orduen horre, jente pilu gurasuek eta zungo dira, guke inbakendune atzaldin igual jente asko esan etorko. Ondo, gana zapatutan beti da, ez dakize partida, edo... Bai, eso ez, beste ekintza batzu, bai. Muy bien, bueno, hemen ingu sorginkeri bet, ingu domekan egualdi politxe itxeko. Domekan amalauen, Bai, domekan amalauen ingu konjuro edo sorginkeri bet itxeko. Amarra egun barru. Vale. Eskerrik asko, itzen zuien lanagaitxik, ze askanien badakitze daruen esforzue horrek gauzek. Entzu, gureko lehenke eskerrak emon, ametik, lehen udalari, bermeko udalari, babesle moduen, pegabarik dara emizozku ondo, lagundu intzozku antolatuten hau historize. Errez, bai. Bai, batez be, gero laguntzaile moduen bizkaiko baiteruek, zongaminde buruen, zongaminde gaitzik ez, badin zut, bera kriston lanain jagor artxibutan, da informazio bile, eta, bueno, eta hemen jau, dabil lanpilu eintzen, hori esposinuek eta kolokateko, datuk eta emintzeko, eta gero, Bermioko kabiz edibe bai, ze bertan egunien, horre ekitaldi egunien, engu horre bider dizen, San Juan Portaletik urteten du, da entzen du kale jirie, alde zarretik, da lehenengoko paradi entzen du oiko plazan, da kabizen emongo datzo taldekuri, amaiketako txubet. Jo, esan do. Eta horre etxik kabizekuke horretan lagundu inozkuie, da gero horti ja lamera aragu ez. Gero bebai bodega zuri arteri, etxe bastarreri, seguroke okzidendea, asegururi, Arrantzale museori zelanez, eta honeri Alberto Aztui lagundu dazko honek panelak eta intzen argazkizekaz da hori montaji intzen, eta gero, bueno, hori mutile da familize hori zera arrege, honek erraldoik itxiduzkune, pilo bat eskerz, esan izango posible, holako pertsona bat, ez topetxaten ongo da nik, horren gaini erraldoi dago inor begitzen. Obsesiona eta dabil, era honien, ez da? Lego bat, igual kapazak esango nien, beste leko askotara zunda ekarri, bai, leko batetik, 300 piko erraldoi, oza, solamena da. Bai. Da dana dizbana, beranak edo... Danati beranak. Ostras, zelako afizin nube, bai, jentiek, Ez duten du hori mutile, nik ez duten dut, 3 urte dako zela edo, tamborra da zoten dau, gaiterukaz, bera tamborra zoten dau. 3 urte dako zela, ez duten abenik hori, Bilbon beti tamborragaz, beti. Da hori ja, nagusize da, hori eta zurte dakoz, da umetaritako, da hori gurazueri beti erraldoik erosten, badin zut, egin kolezinue, 300 piko gorrako kolezinuen zau. Txokorraka okupeko daue? Pilo bat, etxe bete kaja ekardu. Etxe bete kaja ekardu beran entzetik, da gero eureke ordena, eureke klasifike izenak ipini eta, ibiltze Imanol da, ibiltze hor zoratute hori zertzien, horre gobernaten. Muy bien, Joseba. Zeu zergizau itxi dut interuen? Gente anime? Gente anime, gaur sola zaldire, museora inogure bat dauen, claro, plaza mugatutie, museora deitzu eta badauen lekorik, punte egin. Eta gero, hor domekan, esposaketara eta umiekaz zuteko, bai, eta beste gauze bat azkena. Honetan utitan, honeko mazko erraldoiek umedanak udabie, danatako erosten, eta mundu guzti dako izaten, da Bermioko erraldoiek noizko gomaz, noizko ingo zui gomaz gudan. Claro, guk hori ezintzagun monarpiz total dakaru intzi lau erraldoiek. Da, hor udala komprometidu bide ganera udalekueti udalarantia. Guk ezintzu egin negoziz horik. Eta, bueno, komentak gendu nigez, hasi ginen udalagaz komentaten, aurre kontu eta eskatu, no gintzen dauen arita, bueno, badauz ja abanti. Milagro ezpadara, Andra Maizetarako daku azmue,
hori da, gure gogu hori da, Andramaizetarako ja, kalinotie, ja salgai, saltzeko moduen. Ia, sorti bakun, da, bai, umedanako gintizin, ez ziren, Bermeoko erraldoik. Bai, afizinu horren itzen da, ikusten zunien, azten zara, jakimine, gero azten zara, kolezingugaz, da bitu, azkarien irun horregaz akabatez. Gutakuz umi eta mutile eta guztaldien umetarik erraldoien atxin da oin geguaz da bizdantzan afizinu, dakoie, umetari guztien txendatzoie, da bitu, oin talde ikutie. Haulan, gute bat txuparru beste haula gitxik bat zen. Motibeten. Zati baten ongainen haulan jentik aziztu, baina noztabe gauz politzoia jentik daku, eta, majo gabiz. Eskara despisteko, gau bai segiduko zauen rekorridue, 20 urte estiz gitxi, bai egiz hau aldiz egin. Ni akordaten nahi, ensaieten juen, da han geratu eta zanein tontotute begire, 5 minutu, seguri ensaieten. Eta bardintze, beragaz, strukturigaz edo ote bazara. Gauze politxe da? Bai. Vale, eskerrik asko, Joseba, pasatik itxukitik, eta zeu zerbiarroa zuen, hemen gauze, zeuen irratizen. Zeuen, eskerrik asko. Venga, ondo bili. Bai, eskerrik asko.